Borobilean eseri gara parkean. Poz asko eta min batzuk ematen dizkigun lagun artean. Bihotza iraki bitartean, erabakiak hartzeko guztion artean. Orain goian, orain behan, gabiltza zaguan. Orain pozik, orain triste, gabiltza moduan. Lagunekin ados jartzek orduan, bakoitzak ideia bat du buruan. Baina elkar ulertzen saiatzea, baina ederragorik ez dago munduan. Lurrean, borobilean, eseri gara denok elkarri begira. Nork bere mina, nork bere desira, tirabirak tirabira, borobila elkarrizketan ari da.